Ondarrotik etorri gara Sandra Bandakuk eta sortu ginen Ondarroko jabekuntza eskolan. Han eduki genuen ikastaro bat, tamborra joten eta ahotsak erabiltzen ikasteko. Hasi ginen, bilurrakin ez bilurrakin ederra lotzi, anima ginen da egin genuen ikastaro eta gero urten genuen hasi ginen kale urteten. Eta pentsan genuen gero elkarte modun bandamurun eratzi eta 2011tik aurrea ba martxan gabiz. Ba, inbitaten gatxuenin, beti pentsaten dugu jun edo eskun. Eta argian, inbitasunin jaso gendunin, be, pentsan gendun, bat etorren ela, Andra Batlik beratakarren aldarrekepenak, hilde bai. Bardintxasune, euskeri, anistasune, horre gauza guztipe, Andra Batliaz bat atoz, eta arduan pentsan gendun idea hona zala, ba, argia egunia atorti gau be. Bai, gero Euskal Darri Sandaz beste, honezkeo amar bat banda bai, Andra Banda daz. Eta dan hogaz, formatzaile bardinak azitxako. Eta etxen galantzimein, alkarrei detxu, Durangoa jun, Bilboa jun, Donostire jun, alkarrei azkon partituen dauz doinuk eta momentuk, eta mobi duten gazbait. Guk edabiltzen dauz tamborrak eta bosak. Eta hori da noi edabiltzen dauz feminismo aldarrikatzeko. Aldarrikatzeko emakumiok erretxaran erdixa gazela, eta kalibe gauri dela, espazio publiku gauri dela, eta hor gazela, eta aldarrikatzeko ba eristen gazkusen ondiokan edo ezberdintasunak aldarrikatzeko. Tresna bada horretxan gauza guztiok aldarrikatu eta lortzeko jakina. Ondiokan bada zeren, gauza asko engit, etxen dabiz, baina ondiokan bada zeren jaxape danonak izateko, danok parte hartzeko, eta danok ondo pasateko, basate bateako jai ingurun, ez, ba, eraso baik eta askatasunin danok ebiltzeko, bada zeren ondiokan. Ba, bueno, eskerrik asko emoleik, ez da, argia inbitatearen ondo pasatea gatozela, eta danak ondo pasatea bebai, geuaz batean.